zara. Narana. Dibidaba! Haupa, Gabiri. Entzuten dotzare Hor, Gabiriko geografia ikasi lan egin ezkondu meak auki Zergaitik. Ahí está. Nora bide Zein hioko zeate zerainaino, altxa eskuen. Bihotza dina bide dauzka. Zer den bizitza, Dibidaba! zure barruak baino ez dakit. Zer den bizitza, zer behar duzun, zure barruak baino ez Haupa, dakit. mutillo! Intxiak! Entzuten dotzare Haupa! Entzut bikotere korrelatzen da bete Zergaitik Hemen sakanarren bat bepa bezarkatu haude, airean, Eta egiten, astu zure burua kuadrilla ikasi ez duzunean. Zer den bizitza, zer behar duzun, zure barruak baino ez Dibidaba! dakit. Zer den bizitza, zer behar duzun, Dibidaba! zure barruak baino ez dakit. Hemen gaude! Euskal Herrian! Sakanatik Goierrira, Goierritik Siberura, Siberutik Bilbora euskaraz utzi nahi dugu. Inorez da Euskal Herrian! baina inorena ez Hori, hori. dena, da izan nahi duena. Inorez da inorena, baina inorena ez dena, da izan nahi duena. Zer den bizitza, zer behar duzun, zure barruak baino ez dakit. Zer den bizitza, Ega, olatutxo bat. zer behar duzun, zure barruak baino ez dakit. Zer den bizitza, zer Gairo! behar duzun, zure barruak baino ez dakit. Zer den bizitza, zer behar duzun, zure barruak baino ez dakit. Astindu lekuko. Venga, venga! Salto, salto! Hori, hori! Lekuko eramalen erritmoan, Egin zuen salto batzetik bestean. Hora, hora! Bat, bi, eta hiru! Haupa, mutillo! Dibidaba! Lasai, lasai, lasai! Ez dago presi! Hau baitor! Lusatzen gara, trinxera dian, sentia biarradian. Julin urte betetzea guztara esan dugu. Hemen aldago, Julin! Sempre siento manduak tabernian izu. Haupa, haupa! Dibidaba! Entzun dezatela mutilloko kaskotik. Dibidaba! Sistemos delau, barra eskinan. Eza mutillo nola duzkiate, zerazo! Gorrotua antolatu. Mutillo, nere! Ja ez erraldatu. Mutillo, nere! Batzuen kabero. Hoi da, sasoia. Zerbezien komanduak tabernian izua emon goloto.
zeraina. Zein joko da zeraina, altxa eskuak. Hori. Oierri nahi beste mendikarrera ez da, berri biten. Ibidaba! Zerbezien komanduan tabernian zua. Hau bamudio! Zerbezien komanduan tabernian zua. Emongo dolgo. Hey! Hey! A ver, pankarta gupa hor. Ados, saiatuko da pixkat ordenatzen, bai? Hori da. Errelegoa ere eman dezakezue pankartan zoaztenok, Descontrola. Apa mutillo! Ibidaba! Mutillo nere! Akerra kate bat Mutillo nere! Zarratu atea eta sira bilaztora meno. Limiterik ez da, alkohol eta besta, estasia, ta dolberoa. Astindu lekuko hori! Fora la kalertan, direne ondena errago da. Ibidaba! Descontrola. Suata lurra. Askatasunak Pankartan atzetik! eserkiba. Animo! Roi elkarteko egoain. Zabaldu pankarta hori. Eta horre errelegoa eman dezakezue, Kantu bat, kontu bat, eta fereka kankartean. Animo! Zarratu begiak gogorrago sentitzeko dena. Ormaizte jarrik erditze hartzailu ormaizte jarrik. Bolontan ez da, Bakarrik! betea, fedeki bera. Eta kabiri jarrik. Doa gainezka, paranoen gesta. Atzekalden gehiago, kabiri jarrak, Ea, eta emakumeren bat pankartara hurbilduko da, ezta? Lehen denbora hartu zuen espazioa, mesedez. Dugutu dezagun pixka, torekatu dezagun, animatu emakumeren bat. Bakaukarri honetan ere zerkiba. Hau bazue! Aupa! Animo! Horretxu zumarrako batek ez zuen zegoan Soia sasoia. Descontrola. Ibidaba! Nera indarrek entzun dezatela. Ibidaba! Hori. Deabrua gara, Hemen gaude! deabrua gara. Hemen gaude! Lasai. Animo! Eutxileko gorri, harri ebizatzeta. Ibidaba!
eta hiru. Mundillo nere. Euskaraz, mundillo nere. Ánimo, ánimo. Ibitaba. Etako mendia bada, zureak ona ibiltzea. Zilegi bada, ez zinak dira gauzak dauden. Bestela lara, lurrak ankazkora jarrita. Zure Ekuko aldaketa. Lasa. Hau bazerain. Hau bazerain. Basarte guraso elkartea eta Antolak guraso elkartea. Lurita eta Loli. Haupa, abia zuen. Altxa, lekukoa. Argazkilariak furgoneta barruan ditugu, Kendu mesedez, paretik. Etorri erdia zuen. Zuek jarritako opera, honen alda, beste bidetik joatea. Haupa zerain. Oker egiten den bidea. Berainen ere. Bada, gauzak ala diren artean. Zuen deabrua Ánimo. gara. Deabrua gara. Lasai. Deabrua gara. Ez da dugu. Deabrua gara. Txalo eroa, Lurita eta Loliri. Venga, animatu. Ibitaba. Bueno, eta txalo bero bat aldapa gora etorri zareten guztiei haupa zuek! Welcome to the Basque Country, ongi etorri, welcome to the Basque Country, viva la revolución. San Joan zueku da pizten duteta, zugarrak murdin zorginak, San Martzialetan coge la escopeta. Hemen! Haude korrika gazteko. Beto agota. Ibitaba. Bat, bi, eta hiru. Atzekateko sorpresa bat. Bat, bi, eta hiru. Beriziko deu salto, bai. Bat, bi, eta hiru. Hori. Eta bain zereiko zurrizuetatik. Nireki eta hiru. Alaba eta aita. Gozatu lekukoa. Ez da horako eriri zerbitzurik gabe, Haupa zuen. Terainen ere.
tapa, tipi tapa. Eta lotxa hori gorde eta lotxa hori gorde Gaurko entrenamendu, aurreuta. Gabidearrik edutzea da. Pasoi entzate gabidearrik. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hau bazerain. Lekuko aldaketa. Oamendik klua eta zeraingo EH Bildu. Jon eta Patxi. Astindu lekuko hori. Tipi tapa, tipi tapa. Entzun dezatela Goierri guztin. Tipi tapa, tipi tapa. Zerainen, euskaraz biziatzeate zerainen. Zerainen ere. Zerainen ere. Zerainen Goierrin eta Euskal Herri guztin euskaraz bizi nahi degulako. Euskal Herrian! Hori, hori. Kontuz, kontuz. Bideko oztopo egin kontuz. Bidean 11 oztopo egin baina beti aurrera. Beti aurrera. Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Bueno, zaien egin dugu, Oan ja lapa ere, rexo. Olatu bat egin dut, iruzen bautako, bai? Bat, bi, eta iru! Euskeren aldeko olatu. Bat, bi, eta iru! Eroime, eroime. Hau bazerai. Tipi tapa, tipi tapa! Haupa, pankartakoak zenu zoazte pankartakoak. Eskuina, ibel edo aintzina, bakoitzak bere bidea, beraren Zerainen ere! Zerainen ere! kolore eta gustu guzia. Hau bozera! Denontzat ez dira berdina. Kolore Utzitartea lekukoa. Hoa kulturren karteko Mikel eta Izpea. Haupa, gozatu lekukoa. Tipi tapa, tipi tapa! Seguratik entzun dezatela. Tipi tapa, tipi tapa! Joreken maite mindua, Zerainen ere! Jonen amodioa zelastima, alboan beti dauzkat, baioga eta baiogat. Euskaraz gara! Zanik maitatzen dut Zer gara? Zer gara? mundua gaizti egina. Zer gara? Zer gara? Hori, hori! Kolore eta gustu guzia.
dantzazu eta hai. Astindu lekuko hoi. Hori. Tipi-tapa. Segura gaitu ondo, Tipi-tapa. Ideien gudu zelaian armak zozten, bihotza ziutan da zainak iskaltzen. Historiari goaz buelta ematera, inkizidore guztiak zutara. Hemen gaude! Arma ari da zentsura ezartzen, sarean errapatuta isiltzen. Odol zaporeaz ditu Hiru esandako, salto, hai! Inoiz baino zenago Hiru! Italiak moztuta lumakita gabentzi, boterearen propaganda arma hilgarri. Mozalek ezin Zehamarrake, egartu zaizkiu. herriaren garrasia Hau bat zehama! dantzari. Tipi-tapa! Adierazpen askatasuna dugu aldarri, autozentsura gaindituta hitz egin. Inaiz Hasél, Strawberry eta titiritero, la insurgentzia balko Aiala, Tobera musika eskolatik. Ikainak moztuta Doaz, lehenengo sortutik. gabentzi, boterearen propaganda armailgarri. Mozalek ezin gaituzte gu isiarazi. Tipi-tapa! Airean Tipi-tapa! Hau bat zuen! boterearen propaganda armailgarri. Euskal Herria! Airean dantzari. Eraindik Bilbotik atarratzea, euskaraz bizi nahi dut. Eta hor, Zehamarren aldarrikapena, Zehaman ere korrikan zain gaude. Ea aurrenkoa. Zutara! Tipi-tapa! Abida, saltoka. Hiru esandako, bai. Salto. Bat, bi, eta hiru! Bueno, eta Zehamarrek hartu dute lekukoa. Zehamako Aitxuri eskolako ikasle. Tipi-tapa! Nahi dote eta Eta irakaslea. ikon volumena Hau bat zuek. Gorputzek Kontuz, pankartak iztu. Bai, martxa Utzi tartea. Martxa Ez dago prasi. Ban, txiki, ban Buelta Zehaman ere! Ban, Nola bizitzate Zehaman euskeraz? Dantzan Zehaman ere! Zehamatik herritik gaitu dezatela. Zehaman ere! Hori. Segi dantzan Da barra Tipi-tapa! Zure posturak Zua Hau bat Zehaman. Da barra zonoak Hemen gaude! Posturak zua Zehamako udalako lekukoa. Hori, gozatu momentue. Astindu lekuko hori.
Iruditzen zaten Eramatik noiz. Gauaren erregina Ni aurrengo. Martxa, martxaga Bang, bang, txiki, txiki, bang, bang Ritmos beteta dago Alkateare bai? Bang, bang, Horrika ez da ibertxotako prestote da ono. Dantza, Horrika eta bertxo errakazu gehitxo. Dibidaba, dibidaba! Se aman ere! Se aman ere! segi Dantza, Hau se ama! Bueno, olatu bat segurara sartu aurretik. Iruz kontautakon. Salto, bai! Bat, bi, eta hiru! Aurretik atzera, behizingo, hobeto koordinauta. Bat, bi, eta hiru! Da zure posturak zua, zua Aupa, aupa! Bang, bang, txiki, txiki, bang, bang Te amako jatxi, eta karsa lotu zure elkarte.